Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, iraiak 6 dugu gaurkoan, asteartea, egun ez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Arratsaldeon, Ainhoa. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz? Ondo dagoeneko asteazkena. Bai, ez, aste erdira iritsi gara eta ia asteburua iristeko egun gutxiago falta dira, ezta? Gertu dago, bai. Bueno, gaurkoan zer dugu elkarrizketen tartean? Jonez Lameriñas etorri da, gure kolaboratzailea dena, eta beste egunean hasi zen transexualitateari buruz hizketan eta gaur jarraituko du gai berberarekin. Oso ondo. Beste gai ezberdin batekin aurrera eginen dugu bigarren elkarrizketan, izan ere gaurkoan Ultzamako Parke Mikologikotik etorriko zaizkigu, bertako langile batekin egoteko aukera izanen dugu, Edurne Gerendiain, gainera orain oso sasoi aproposa da parke mikologikoetara joteko, izan ere mende gutxira aterako dira ziza eta onddoak. Bai, udazkena. Hori da, eta beraz elkarrizketa aproposa ere gaurkoa. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1522 urtean, Juan Sebastián Elkano euskaldunak Sanlúcar de Barramedara, Espainia, heldu zen itsasontzi batekin eta beste 18 gizonekin. Munduari bira osoa eman zion historiako lehendabiziko espedizioari bukaera emanez. 1982an, Alaskan Denali Parke Nazional eta Babesgunetik gertu, Christopher McCandless abenturero estatubatuarraren gorpua aurkitu zen. Bere istorioa Into the Wild liburuan eta pelikulan kontatzen da. 1987an, Diana Galesekoaren hileta egin zen Londresen. Parisen kotxe istripua izan zuen aste bat lehenago eta handik eraman behar izan zuten gorpua. 1.000.000 pertsona joan ziren azkenengo agurra ematera. Goazen gaurko lerroburu nagusiak aztertzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko titularrak. EH Bilduk Ezkerrak eta Albuk iragarri dute ez dituztela 2025 aurrekontuak babestuko. Azpiegituraren inguruko prozesu parte-hartzailea eskatu dute inor. Eta honen harira Manueliatik energetiko berrikorako lehendakariak azpimarratu du proiektu horrela estrategiko dela Nafarroarentzat. Eta politika jarraituz terrorismoa goratzeagatik 24 lagunek deklaratzera Guardia Zibilak. Bertzale lanagabezia langabezietako izbide ditugu gaurkoan, abuztuan 182 langabez gutxiago izan dira. Eta ez behar baten berri ere, Joniak berbidea egiten ari zen errobes Alemanian bat hilda aurritzen. Eta bitxikeria bat osasun markoan, egunean lau kafe erakan murriztu egiten du heriotza guztiak agresioa. Eta gaurkoan estekin bukatzeko, gozatu euskarako inguruarekin euskaltegitan izan emateko kanpaina martxan jarri du Nafarroako gobernuak. Eskerrik asko Aitziberriturri, eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta Diario Navarra egunkaria. Hauxe dio gaurkoan lerroburu nagusiak Diario Navarra egunkarian, Nafarroako 10 gaztetik soilik 2 joaten da bere kabuz bizitzera 30 urte baino lehenago. 2016ko hobekuntza ekonomikoaz gain, emantzipazio tasa jaitsi egin zen. Bestalde gaurko argazkiko protagonista From txirrindularia dugu, Frome Nafarroako zirkuituan egon baitzen atzokoan, ia 10.000 ikusle egon ziren Los Arcoseko zirkuitu honetan, eta Espainiako itzulian lidergotza lortu egin du Britaniako txirrindulariak. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, batetik Jose Alonso kalean 10.000 kotxetik 2.500 kotxera egunean trafiko aldaketak direla eta Lesmes fiskal nagusiak irmotasunarekin jokatuko duela adierazi du
Kataluniako erreferendumean. Antzerako gaia gaurko Diario Noticias egunkarian, lerraburu nagusian politika kontuak, fiskalak mehatxuekin bat egin du Kataluniarekiko Espainiako batasun zatiezina defendatzeko. Jose Manuel Mazak adierazi du fiskaltzak modu irmo eta adoretsuan erantzungo duela eta Kataluniako gobernuak esan du aste honetan deituko duela erreferenduma. Gaurko protagonista From txirrindularia dugu ere Diario Noticias egunkariko argazki nagusian. Hauxe dio lerraburu nagusiak geldiezina, Fromek irabazi zuen Los Arcos eta Logroñoko kronoa. Beste lerraburu txikiago batean osasun kontuak, izan ere Nafarroak osasun zerbitzuetan lidergotza dauka eta bukatzeko aldezarreko saltokiak pozik daude trafiko aldaketarekin. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin, lerraburuak hauxe dio gaurkoan Friendshipek aurrera darrai bakeagatik Bruselatik. Anaiz Funosa eta Harald Gut Europako Parlamentuan izan dira armagabetzea kontatzen. Bestalde, nazioarteko politika, bloke diplomatikoen igoera, Ipar Korearen bombaren ostean Japonia eta Hego Koreak maniobra militarrekin jarraitzen dute eta horren erakusle den argazkia dugu itsasontzi militar batzuekin argazki nagusian. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, Frantziako kontuak, Macronek lan erreformaren aurrean Euskal Fronte soziala dauka. Eta bukatzeko etxera itzuli eginen gara, CNA Fagor taldeak plan berdina eta 167 langile kaleratzea hobesten ditu. Katalunia protagonista nagusi berri egunkariko azalean gaurkoan, lerraburuak hauxe dio erantzuna bozkatzea, hortxe ikusi ditzakegu argazkian Puigdemont eta Junqueras politikariak, Masi eta beste 9 goi karguduni 5 milioiko bermea ezarri diete galdeketa antolatzeagatik. Erreferendumerako legea gaur onartuko dute, trantsiziorakoa berriz etzi. Bestalde, lerraburu txikiago batean, Estatu Batuetako politika kontuak Donald Trumpek 800.000 gazte deportatzeko atea zabaldu du. Eta bukatzeko, antzerki kontuak ditugu argazki batez lagunduta ere, Obabaren mundu magikoa, Oltzara urriaren 18an estreinatuko da Arriaga antzokian. Eta bukatzeko, joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak, batetik Manu Ayerdiren adierazpenek hauxe diote, estrategikoa da Nafarroarentzat tren korridorea. Bestalde auzo eztabaidaguneak 3. hasi dira Iruñean, eta bukatzeko Aritz Aiesa, Iruñ herriko mankomunitateko presidentearen hitzek hauxe diote, bilabesei xarma falta zaie, hiri garraioa erakargarri egin nahi dugu. Ezagutu dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur, iraiak 6, arratsaldeko 8 eskandalo pelikula ikusteko aukera egonen da Nafarroako filmotekan. Sarrerak 3 euro balio dute eta webgunearen bidez lortu daitezke edota 7:30 aurrera lehiatilan. Gaur ere iraiaren 6ean eta 10 arte batasun privilegioa ospatzeko ekintzak egonen dira. Erdi Aroko merkatua, erraldoiak eta buru handiak, musika jaialdia eta bisita gidatuak, besteak beste. Ostegunean, Thursday Passy Dog musika taldearen kontzertua egonen da Iruñeako Zaldi Txuriaren txokoan, arratsaldeko 8. Ostiralean, arratsaldeko 8:30, Obra de Dios deituriko antzeslana ikusteko aukera izanen da Gaiarre antzokian, sarrera 24 euro. Ostiralean, iraiak 8 goizeko 11etan, lasterketa solidarioa izanen da Iruñean. Sarasate pasalekuan hasiko da eta 5 edo 10 kilometro egiteko aukera egonen da. Sarrera 12 euro. Ostiraletik larun batera, burlatako eguna ospatuko da izen bereko herrian. Programan mus txapelketak, kontzertuak, zezensuzkoa eta umeentzako jokuak egonen dira, besteak beste. Ostiraletik larun batera, Punk Autoedizio Festivalaren 3. edizioa ospatuko da Etxabakoitz auzoan. Ekintzak, kontzertuak, mahai borobilak eta autoedizio tailerrak, besteak beste. Larun batean iraiak 9 arratsaldeko 6etan Arrikurrok musika jaialdia ospatuko da Antsoainen. Taldeak
Narko, Jose Txupiperrak and the River Rock Band, Amfonik, Esian taldea, Los del Rayo eta Txotakabra. Iruin herriko berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Iraiak 6 dugu asteazkene ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruñerrian. 1512ko Nafarroako konkistan oinarritutako ikuskizuna eskainiko du Joanikot Pastoralak igandean Baluarten Batasunaren Pribilegioaren programaren barruan. Kale jira 10etan hasiko da ibilbide honekin bat. Frantziako portalea, Carmen kalea, Navarreria Kuria eta Merkaderes kaleak eta Udaletxe plaza. Kontu gehiago Iruña aldean Trinitarioetako aparkalekua moldatzeko obrak astelehenean hasiko dira, alde zaharreko atsegintze planaren barruan dago erabaki hau. Bestalde Iruñeko udala kontratu bat esleitu du semaforen kontu ikuskaritza bat burutzeko 2012 eta 2016 urteen artekoa izanen da eginen dena. Eta normaltasuna nagusi Iruñeko trafiko aldaketa eta ondorengo bigarren egunetan 660 ibilgailuk izena eman dute alde zaharrera sarrera izateko. Gaur hasi dira Iruñeko udaletxera antolatutako bisita gidatuak elementu berriak jarri dituzte gainera udaletxeko ezkaratzean. Eta 15 enpresa izendatu dituzte Iruñeko udaleko sormen lana zarturatuko direnak urte bateko epea izanen dute printzipioz. Eta auzoetako kontuekin aurrera eginez, Iruñeko udalak Iturramako Zibiboxan tailerrak eginen ditu asteburu honetan bizilagunen iritzia jakiteko hirigintza hausnarketak baloratzeko topalekua izanen da. Eta asteazkenero egiten dugun moduan joan gaitezen lehenik eta behin Eguesibarra aldera, Gorraizko 2017ko txupinaza jaurtitzeko hautagaien bozkaketa eginen da irailaren 8 arte. Sonora taldearen kontzertua ere izanen da, gaur bertan Kubako soinuak izanen dituzte entzungai Bardena Reales 54 zenbakian arratsaldeko 8etan. Eta helduek euskara ikasteko diru laguntza deialdia ere izanen dute Eguesibarren irailaren 1etik 29ra epea irekita egonen da. Aurrera egin dezagun Etxauribarrekin. Etxauri Araneko eguna ospatuko dute asteburu honetan, egitarau zabala antolatu dute gainera larunbatean eta igandean. Bestalde helduentzako tailerra eta jarduera hitzak antolatu dituzte Etxauriko ibarrean urritik aurrera, izen emateko aukera irekita daukazue udaletxean. Eta antzerki tailer topaketa ere izanen dute irailean zehar Etxaurin, larunbatetan izanen dira eta herri desberdinak gonbidatu dituzte bertan parte hartzeko. Eta Etxaurin ere euskara ikasteko diru laguntza eskuragarri izanen duzue, laguntza hauek irailaren 28 arte eskatu daitezke. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko zendeara, Aizkibel mendi taldearen 2017 egutegia dagoeneko irekita dago, eta hortxe bertan web orrialdean ikusi ditzakezue helmuga guztiak. Eta bestalde 2017ko ekonomia jardueren gaineko zergaren inguruan, irailaren 27an bukatuko da borondatezko ordainketa epea.